zinentzakore lana ez da berriketakoa eta uste jaingo entzuela nemu, baino altzok aurten egin da ezpada ikeko 62 urte baitu eta Angelek 2 gutxigo, 60. Adin horrekin da meritu. Ota barre. Raister. Bai. Vale, zeroi. 15 minutu 10 segundo. Ikuskizu mikaina naita nahi ez. Ikuskizu mikaina eta aizeat eta txalo batzuk noski mezik uste. Ez, baina maleta sartu harreko txen. Earra, jode. Earra, bost. 2 minutu 14 segundotan. Zerbait duen hau etaina dela horrek batzia. 6. Zortzi. Beharra, Xavier, beharra. Lau berrogeita hamaika, 9 segundo sobratu zaizkio, 10 kasualdi emateko, beharra, Xavier. Nezi zon hemen, zaiotea, ikusten nahi.